Detective Bruce Kenner. It is October the 14th, 1990. State your full name. Ba, oportunitate ikaragarria izan da netzako, ez? Fernando Bobairak ekoitzerak eskaini zidan lana, eta hasieran ba, nahiko urduri negoen erronkarekin, erronka handia netzako. Baina pixkanaka egin genuen lanakin eta lankideekin, sortu genuen lantaldearekin, ba, aurrera atera genuen lana eta pelikula nahiko txikia gelditu zen eta dena erresa atera genuen ikuste dut. Gero Alejandro Amenabar ere oso pertsona erresa da lan egiteko, oso apala, oso langilea, eta hori laguntze dizu asko, no? Gauzak aurre ateatzea, horrelako pertsona buru izatea, ez. Eta gero Izan eta Emma, ba, beraiekin baita ere, ba, lan gogorra edo astunena da, ba, agenteekin eta abokatuekin lan egitea, ez. Beraiekin kontratua lotzea, behar bada gogorrena da, baina behin kontratua lotuta dituzunean eta aktoreak setean daudenean, ba, oso pertsona arruntak eta erresak dira, osea que oso gertuak. They'll kill me. Nobody's gonna hurt you anymore. Koprodukzio bat burutu genuen Kanadakin, alde batetik finantziak eta indartzeko, eta gero baita ere zeren castinga eta kokapenak inguru hortan edo herrialde horietan kokatzen ziren, ez? Pelikula Minnesota inguru estatuan kokatzen da. Eta Ontarioko probintzia oso berdina da Minnesotako estatura, ez? Eta orduan erabaki genuen Ontario zeren diru laguntza ugari ditu eta estatu batuetan baino askoz erresago eta merkeagoa da hor filmatzea. Koprodukzioak niretzako nik uste dut indartze dituztela ba, pelikulen finantziazioa, zeren hartu dezakezu dirua estatu ezberdinetatik, ez? Nik uste dut soluzio nahiko ona dela. Nik uste dut estatu mailan asko indartzen dula horrelako zinemaldian egotea. Gero nazioarteko inguruan ez dakit hainbeste laguntzen duen. Ez du behar horrelako filmat, ja pelikula egin baino lehen ja salduta dago mundu osoan, osea que beste liga batean jokatzen du pelikula hau. La herida errentagarria izan zen, ez bakarrik ekonomikoki baita prestigioa kontutan harturik, ez? Pelikula hauek txikiak, kontuz egiten balio duzu eta zentzukin, nik uste ekonomikoki mintzatzen balio magea, nik uste dut errentagarriak izan daitezkela. Egia da bere komertzial ibilbidea nahiko laburra dela, ez dute tiroi komertzialik, hori egia da. Orduan egin behar duzuna da finantzazio gogor bat edo indartsu bat ba, telebistekin eta erakuntza publikoekin, ez? Eta lagutze dute horrelako film ausartei baino. Lan asko da eta diru gutxi lortzen duzuna, baino azkenean ba, ematen dizu ba, nik uste dut prestigio handi bat, eta gainera nik uste dut ez dela dena dirua bizitzan, ez? Orduan gauzak ondo egiten bali baduzu, atseginekoak egiten bali baduzu, eta gainera dirua ez baduzu galtzen, ba, nik uste dut ja nahikoa dela. Osea que horretarako nik uste dut, ba, ni atsegin dut horrelako pelikulak egitea. Yo soy Zipi. Dile mi hermano Zapi. Yo estoy aquí por robar un examen. ¿Tú? Yo, por decirle que lo robe. Ba, bukatu genuen filmaketa lehengo larun batean, hemen Donostin, Pasaian konkretuki. Egon geha ia hiru hilabete filmatzen Hungria eta Gipuzkoan. Eta ba, oso gogorra izan da, oso pelikula nik uste dut nahiko handia dela, lehenengo baino handiagoa, eta ambizio handiagokoa. Osa, que erronka handi bat izan da niretzat baita. Eta, bueno, udara oso hor egon naiz lan da lan. Nik uste dut emaitza oso nahi izango dela, oso kontutu gaude, benetan. Eta estrenatuko da segurazki udaran edo udazkenean urrengo urtean, 2016an.